hiciste ser confesores. Omnes sancti sacerdotes en levite, orate pro nobis. Non. Mezcla izan ditu bate. Eta tal? Wow. Jauna zuekin. Zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Jesus txalupan sartu zen, eta ikasleek jarraitu zioten. Eta horra non sortzen den ekaitz handi bat itsasoan, urpalastek txalupa estantzeraino. Bera berriz lo zegoen. Ikasleek berarengana jo zuten eta esnarazi esanez. Salba gaitzazu jauna, galdua gera. Jesusek orduan, zeren beldur zerate, siniste gutxikook. Eta jaikita, haizeari eta itsasoari agindu zien, eta barealdi ederra egin zen. Eta gizon haiek harriturik honela zioten. Nor ote dugu hau, haizeak eta itsasoak ere, obeditzen bai diote. Jaunak esana. Eskerrak zuri, jauna. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Markosen liburutik. Jauna. Aldi hartan Jesusek esan zien, jainkoaren erreinua lurrean hazi ereiten duen gizanaren antzekoa da. Gizona lo dago gabez eta jaikitzen da goizean. Hazia ernetzen da eta hazten doa. Eta gizonak ez daki nola. Bere berez ematen du lurrak uzta, lehenengo lastoa, gero burua eta ondoren galburuaren beteko alea. Eta alea prest dagoenean, igitaia erasten zaio, helduak bai daude gariak, jaunak esana. Eskerrak zuri, jauna. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Orduan Jesusek parabola hau esan zien. Zuetako batek 100 ardi izan eta bat galtzen badu, ez alda 99 larrean utzita, galdutakoaren bila joaten aurkitu arte. Eta aurkitzen duenean, lepoan hartzen du pozik, eta etxera iristean lagunei eta auzokoei deituta esaten die. Poztu zaitezten erekin, arkitu dut galdu zitzaidan ardia. Haranik esan, poz handiagoa izango da zeruan, bihotz berritzen den pekatari bakar batengatik, bihotz berritu beharrik ez duten 99 zintzoengatik, baino jaunak esana. Eskerrak zuri, jauna. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Juanen liburutik. Jesusek esan zien, ni naiz egiazko mahatxondoa, eta nire aita da mahastilaria. Niregan fruiturik ematen ez duen haiena moztu egiten du, eta fruitu ematen duen guztiak kimatu, fruitu gehiago eman dezan. Zaudete niregan eta ni zuengan. Haienak ez dezake berez fruiturik eman, mahatxondoan ez badago. Ez da zuek ere niregan ez bazaudete. Jaunak esana. Eta jainko aitaren eta semearen eta espiritu santuaren bedeinkazioa
jaitsi bedi lur hauetan eta egin ditzala emankor. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Guazen elkarturik, piztuta bedea, ahalik zabalik, maitasun bidea, entzun dezagun apartasunez, entzun dezagun jaunaren izan, bere izetan, gure egia, gure indarra, gure bizira, guazen elkarturik, piztuta bedea, ahalik zabalik, maitasun bidea. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna. Kristo erruki. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Aintza zeruetan jangoikoari, eta bakara lurrean hareko oko zizakile. Hain eta ez zaitugulako, horazu, bedekatu dazu, gorespen zuri, auspezagur, eskerrak zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jangoiko baita guztialduna. Jauna, seme bakar, Jesu Kristo. Jainko jauna, jainkoaren itos, aitaren seme. Zuken zendezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuken zendezu munduko pekatua, entzun gure egia. Aitaren eskuinarean jarri zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna. Zu bakarrik oigoikoa, Jesu Kristo. Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Amen. Egin dezagun otoitz, jainko guztiduna, zure seme Jesu Kristoren zerura igotzea garaipen gertatu da gizakientzat. Eta haren gorputzeko geranok badegu itxaropen, gure buru denak iritsi duen bizia iritsiko degula guk ere. Iguzu misterio honek postez eta eskerronez bete gaitzala. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zuregin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Apostolen eginetatik. Teofilo maite, nire lehenengo liburuan idatzi nuen, Jesusek hasieratik egin eta erakutsi zuen guztia, Espiritu Santuak eraginda aukeratutako apostoluei aginduak eman ondoren, zeruetara igo zen arte. Jesus, bere nekaldiaren ondoren, agertu zitzaien bere apostoluei bizirik zegoela argi erakutsiz. Eta 40 egunez azaltzen zitzaiela, jangoikoaren erreinuaz hitz egin zien. Berarekin jaten ari ziren batean, honela esan zien.
Ez zaiteztela atera Jerusalendik, zaudetean aitak hitzeman eta zuek niri entzundako agintzariaren zai, Joanek urez bataiatu zuen, zuek ordea, Espiritu Santuaz izango zerate bataiatuak hemendik egun gutxi barru. Bilduri zeudenek galdegin zioten. Jauna, orain eraikiko alduzu berritik Israelgo erreinua? Eta Jesusek, ez dagokizue zuei aita bere esku daukan uneak eta garaiak jakitea. Espiritu Santua etorriko zaizuenean, hartuko duzue indar nere aitorle izateko, Jerusalenen, Judea guztian, Samarian eta lurraren azken mugaraino. Hori esanik, igo egin zen, haien begira zeudela, eta hodei batek gorde zien begien aurretik. Zerura nola zijoan begira zeudela, zuriz jantzitako bi gizon agertu zitzaizkien eta esan zieten. Galilearrok, zertan zaudete hor zerura begira? Zuek utzi eta zerura igo den Jesus hori, berriz etorriko da, joaten ikusi duzuen bezala. Jaunak esana? Jaunari kanta, ona baita, aidu haundia, bere betiko errukia. Jaunari kanta, ona baita, aidu haundia, bere betiko errukia. San Paulo apostolak Efesotarrei, senideo, Jesukristo gure jaunaren jangoikoa, aintzaren aita, eman dezaizuela, jakinduri asko eta goi argizko espiritua bera arkitzeko, bera ezagutzeko. Argibitza zuen bihotzeko begiak, horrela jakin dezazuen nolakoa den haren deiaren itxaropena, nolakoak haren aintzaren aberastasunak, berak santuei oinortekotzan emanak, nolakoak haren ahalmenaren handia sinisten dugunontzat. Berau hilen artetik piztueraztean eta zeruan bere eskuinaldean esiriaraztean, agintaritza, nagusitza, ahalmen eta jakintasun guztia gainetik, eta naiz oraingo gizaldian, naiz gerokoan, aipa daitekeen izen guztien gainetik eseriaraztean. Gauza guztiak oinpean jarri zizkion, eta bera guztien gainetik buru ezarri du Elizari. Eliza berriz ama gorputzara, haren gorputzara. Guztian betetzen duenaren betea. Jaunak esana? Aleluia. Aleluia. Eta egin ikasleak herrialde guztietatik dio jaunak. Nizuekin nauzue egunero, munduaren azken egunera arte. Aleluia. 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 Jauna zuekin. Jesukristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan, Jesusek esan zien bere ikasleei. Honela zegoen idatzirik, Mesiasek nekaldia jasan behar du, eta 3. egunean piztu egingo da hilen artetik. Beraren izenean hotsegingo zaie bihotz berritzea eta pekatuen barkamena jende guztiei. Jerusalendik hasita, zuek zerate gauza hauen testigu. Nik nere aitaren agintzaria bialiko dizuet.
zuek zaudete hirian, goitik indarrez jantziko zaituzten arte. Gero, Betania aldera atera zituen, eta eskuak jasorik bedeinkatu egin zituen. Eta bedeinkatzen zituen bitartean, bereizi zen haiengandik eta zeruetara eraman zuten. Haiek, ura auspez gurtu ondoren, pozez beterik Jerusalena itzuli ziren. Eta beti jauretxean zeuden jangoikoa goresten. Jaunak esana. Aurtengoan berriz ere hemen elkartu gera, Salvatore ermite honetan, jaunaren zeruetara igotzea ospatzera. Hemen ohitura den bezala, hemen tradizioa den bezala, Basaburuan bertako parrokitako gurutzeak, hemen elkartu gera, elkarrekin gora begiratzera. Hau da, gure begirada zeruan jartzera. Itxaropenez eta nola baite goiko laguntza hori eskatuz bezala urtero gure baiara honetan euki dezagula, senti dezagula gure jangoikoaren presentzia hori. Bere maitasuna, bere arrukia, bere indarra, bere argia behar ditugulako. Gizakiok ez dugu sekulan ahaztu behar errealidade hori. Los seres humanos no podemos olvidar cuál es nuestra verdadera naturaleza. El ser humano, cuando se siente fuerte, cuando siente como que todo está en sus manos, tiene la tentación de ponerse como al mismo nivel que Dios, como si no necesitara de Dios, o como si todo dependiera de nosotros, porque se haya inventado la electricidad, o digamos, hoy en día ya cosas mucho más allá que la electricidad, los móviles, o internet, o tantas cosas, o los drones, se han inventado tantas cosas y esto puede hacer a veces al ser humano sentirse como tan fuerte, tan grande, tan importante, que le puede llevar a la tentación de pensar que ya no necesitamos a Dios, que todo lo podemos hacer nosotros. La ciencia avanza, la medicina está mucho mejor y esto nos puede traer esa tentación. Y es verdad que son grandes avances, muy buenos. Para eso nos ha dado Dios la capacidad intelectual, para que la vida tratemos de hacerla siempre mejor, siempre más agradable, más confortable, más cómoda, más larga incluso la vida. Pero también, desgraciadamente, no siempre se utilizan para bien. Los avances, vemos en las guerras que cosas tan increíbles, tan terribles, se ven también por los avances. De cuando se echaban flechas y piedras en una onda, hemos pasado a unos misiles enormes de 200 kilómetros y revientan completamente una ciudad. Eso también nos recuerda que no todo está, o sea, el ser humano no tiene todo en sus manos. Por mucho que avancemos, ni siquiera eso siempre somos capaces de utilizarlo para el bien. En otras ocasiones sí, gracias a Dios, tantas cosas han avanzado y han mejorado. Nos ha tocado ver a nosotros en nuestra vida. De hace unos años no hubiésemos imaginado nunca que tendríamos en el bolsillo un aparato que podemos hablar, podemos hacer videollamadas, podemos mandar WhatsApp, podemos usar como linterna, como lupa, como millones de calculadora, todo en un bolsillo. No hubiésemos imaginado nunca y realmente, aunque todo trae cosas positivas y negativas, pero podemos utilizarlo para muchas cosas muy buenas y nos puede ayudar muchísimo. Pero todo eso, como le estaba diciendo al principio, no tiene que hacernos olvidar nunca de Dios y darnos cuenta y ser conscientes de cuál es nuestra verdadera naturaleza. Somos mortales,
somos limitados y siempre necesitaremos a Dios porque ahí es donde está nuestro origen y nuestra meta también. Gure jatorria, hau da, guk ez dugu gure burua sortu. Jainkoak eginak geralako existitzen gera. Eta realidade hori ez dugu sekulan ahaztu behar. Jainkoak egin gaituela. Gainera jainkoak maite gaitu, salbatu gaitu. Guretzako hoberena nahi du beti, eta hori ere ez dugu ahaztu behar. Eta gure helburua ere, naiz eta zientziak asko aurreratu, naiz eta lortu 150 urtez egon gaitezela mundu honetan, lehen edo beranduago utzi beharko dugu, hilkorra geralako. Eta gure helburua beti beste munduan edukiko dugu, jainkoaren ondoan. Horrek, eta heriotzak beti min ematen digu, baina nahi du Jesusek beti itxaropenez bizi dezaguna. Dena gure eskutan ez dagoelako, jainkoarengan eduki behar dugu erabateko konfidantza. Baina horrek eman behar digu ere pakea. Sentiarazi behar digu egin gaituen aita bat daukagula zeruan, maite gaituen hartzaion bat eta bera gure ondoan egongo dela. Gaurko egun honetan, Aszensio edo igokundeko solemnidade honetan, gure begiak goian jartzera gonbidatzen gaitu Elizak. Gure begirada gora jasotzera, errealidade guzti horiek ez ahaztutzeko, gogoan izateko lehen esan edan bezala gure izaera zein den, gure jatorria eta gure helburua. Eta hori itxaropenez, pozez eta eskerronez batez ere. Gure begirada, eta honekin bukatuko dut, gure begirada goian jartzean, ez gaitu eraman behar, mundu hontako errealidadeak kontutan ezartzera edo mespretxatzera. Jainkoak nahi du eta Jesusek erakutsi digu mundu hontako errealidadeak estimatu behar ditugula. Berak eginak direlako, izadia, gure mendiak, gure errekak, animaliak, ditugun gauzak guztiak eskerronez baita ere jainkoari. Aitortu eta gainera zaintzen saiatu. Azkeneko gure hamarkadetan sumatzen da hori ere aurrerapenek askotan gure izadia ere kaltetu egin dezaketela. Eta oso importanteko alde hortatik oso leku privilegiatuan bizi gera. Baina lanak ez dira horako tokitan bizi mundu honetan eta hori estimatzea eta zaintzea edarra da. Horregatik ere urtero egiten dugu bereinkazioa. Eta konjuruak hemen gaitz guztiak aldentzeko gure mailetik, gure herri hauetatik. Eskatzen dugu jainkoari bere laguntza, bere indarra, bere argia beti gurekin egon dadila. Sinisten dut, sinisten dut jainkoa eta guztidun zeruluren egilea. Sinisten dut haren seme bakar, Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren egitez sortu eta Mariagatik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzea mintzatua, hila eta obiratua izan zena. Infernoetara jaitsi eta 3. egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jainkoiko aita ahal guztiunaren eskuinaldean jarri dagoena. Handik bizia eta hilak paizera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santu elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Aita Santu Leon, Aita Santu Florentzio gure gozain, erizagintari eta zerbitzari guztien alde. Jesusek apostoluei erakutsi zien berri ona eta bihotz berritzea, gaurko gizartean zintzo eta etengabe hots egin dezaten. Eska diezaiogun jaunari, Ezun jauna, gure
erabakiak hartzerakoan, herrien arteko bakea eta herritar guztientzat ongizate, justizia, elkarbizitza eta bakea bila ditzaten. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Basaburuko herritar guztien alde, gure arteko alderdikeria guztiak alde batera utzita, kristau elkarteetako bedea sendo aurrera eramaten eta aurrengo belaunaldiei transmititzen saia gaitezen. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Komunikabideetan lan egiten duten esatari, kazetari eta behartin guztien alde. Herritar guztiak zuzen informatorik egoteko, gertaera guztiak osorik egiaz eta zintzo ematen saia daitezen. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Hildakoen alde, batez ere azken urte honetan Basaburuko herrietan hildakoen alde. Jesus piztuarekin bat eginik, betiko pakea eta zoriona santu guztiekin batera zeruan goza dezatela. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Eta hemen bildurik otoitz egiten dugunon alde, gure etxeko eta adiskideen alde. Elkar errespetatuz eta maitatuz, bake, ereile eta egiazko zerbitzari gure artean izan gaitezen. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Entzun aita ona bihotzez egiten dizkizugun eskaria, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jesus maite, maite, maitea, izan beti gure jabea. Jesus maite, maite, maitea, izan beti gure jabea. Ez da zerurako beste biderik, Jesusen bihotza bezelakorik. Jesus maite, maite, maitea, izan beti gure jabea. Opari hau jauna, aparik eskaintzen ditugu. Zure semearen zerura igotzea ospatzen digun egun honetan, misteriozko hartu eman honen bidez egizu, berarekin batean zerurako piztu gaitezela. Errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, gora bihotzak eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen onai eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu,
jangoiko ahal guztidu betiereko horri. Jesus jauna, errege ospetsua, pekatuaren eta heriotzaren garailea, aingeruak eramanik, igo da gaur zeru goienetara. Jainkoaren eta gizakien bitarteko ezarria izan da, eta munduaren epaile eta jaunen jaunegina. Zerura doa, ez gure giza izatea apaletik urruntzeko, baizik guri itxaropen bizia emateko. Gu ere, haren gorputzeko atal geranok, joango gerala egunen batean, bera gure burua sartu den erreinura. Horregatik, bazko pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko indar eta ingeru guztiek ere horregatik dute beti zure aintzaren gorespena kantatzen. Kanta dezagun aireruekin, zeruko kanta ederrena, santua, santu, santua zera, jangoiko gure jaun honena, zerutan urra goresten dute, goresten zure amena, osana zuri zeru goietan, osana da gorapena, bere ikatua orain da beti gure gana datorrena, osana zuri zeru goietan, osana da goraipena, bere ikatua orain da beti gure gana datorrena. Santo zerabai jauna eta santotasun guztiaren iturri. Santu egizkizua da ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogia hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalotuan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Ogiak hauek hartzean, zure eriotza dugu aitortzen, zu jauna etorri artean. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean, zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora, gure aita santu berriakin Leon 14. Emaiozu zure jakinduria, zure seme handeren jakinduria evangelioa. Horixe da mundu honek beharrezkoa duguna. Jesusen ikuspena humanidadien gainean. Izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean
joan diren gure senide denak, urte hontan gure herritako denak, eta hildako guztiak ere, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu, guk guztiok betiko bizia iritsi dezagun, Jainkoaren Ama Maria doatzuarekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean, gore zaitugu Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeretan zerana, santu izan berriz zure izena, etor berriz zure reinua, egin berriz zure nagia, zeruak bezala lurrean ere, emaikustu gaur, egunetako hogia, barkatu gure zorrak, gure zordu nahi, barkatzen diegu ezkero, eta ez zuten taldian erazen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zure adezu errendeza, zure ospeta indarra, orain eta begi. Jesu Kristo gure jauna zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea elkarri. Arrenka eska gaude, Pakea, pakea, adiskide izateko pakea. Bakamen bidetik pakea, pakea, elkar mailatzeko pakea. Guztion artean pakea, pakea, Jesusen nahi zuen pakea, benetan denontzat pakea, pakea, zorion bizia pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak.
Egin dezagun otoitz. Jainko ahal guztidun beti erekoa. Lur honetan bertan ematen dizkiguzu zeruko ondasunak. Egizu geure indar guztiz alegin gaitezela Kristorekin bat izaten. Berarengan eman diguzun ezkero, zure jainkotasunean zurekin bat egitea, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Eta jauna zuekin, bedeinka zaitzatela jainko guzialdunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren pakean. Pozik ikusten zaitugu zerura zoazela, ama zerurak joan da, Jesusan bezala. Ama zerurak joan da, Jesusan bezala. Orkuzeta